Eta gaurkoan, astelenero bezala, kirol kontuak izanen ditugu, Berrezarko Jaialai eskolatik, hementxe daukagu irakasle bat, Eneko Gamarra, arratsaldean eta ongi etorri xaloara. Arratsaldean. Bueno, hementxe ikusten denez, zesta puntan aritzeko eskola badaukazue Berrezarren, konta eguzu naiz sortu zen eskola hau. Bueno, ba, eskola hau 2005an sortu zen, beraz, orain 12 urte bete ditugu. Eta kasualitatez, nire familiako pertsona batzuk sortu zuten, nire aitak eta nire osabak. Uh-huh. Orduan hasiera batean biek sortuta eta gaur egun ba semea edo familia jar, uh-huh, irakasle bezala jarraitzen. Uh-huh. Gaur egun zenbat pertsonek osatzen duzue kluba? Asko ez daude ikasle, irakasle, jokalarien artean? Bai, bueno, irakasleak badaude lau, hola, hori, entrenamendutan egoten garen, aurrekin egoten garenak. Gero senior mailan bagara 12ren bat dola, pelotari hoiak, gazteak ja hasi egin direnak eta aurren artean beste 20. Orduan osotara 30, 35 izango gara. Uh-huh. Eskola osoan. Beraz, desente, ez? Iruñerri osoan zarete eskola bakarra edo badago beste eskolarik? Badago beste eskola bat, noaingo eskola. Uh-huh. Nafarroa osoan hiru eskola gaude. Noain, Berriozar eta Cabanillas. Uhum. Baina hori, Iruñerrian bi, beraz, Berrezaretan hori. Bueno, beraz, baduzu ez, pixka tarrakasta hemen Iruñerri aldean. Eskolako jendearen artean zer dago denetarik? Edo batez ere Berrezarri inguruko jendea dago? Gure eskolan denak Berrezarrekoak, nire bi anai txikiak izan ezik, uhum, eta mea nahi baten laguna Iruñekoak. Baina, bai, orokorrean Berrezarreko kantera dugu. Nosongi. Nun entrenatzen duzue, normalean? Ba, orain bi toki ditugu, aurrak Berrezarreko politikiroldean entrenatzen dute frontoi motzean, eta gu helduok entrenatzen dugu Astraingo frontoian. Uh-huh. Hori, ze gero itzeingo dugunez, zesta puntan jolasteko frontoi luzea behar da, eta Iruñan momentu honetan ez dago frontoi luzerik. Noainen, baina bueno, noain Iruña ez denez, ba, ez dago frontoi luzerik. Ze ezaugarri behar ditu frontoi batek zesta puntan aritzeko? Oso ezaugarri bereziak behar dira, eta bueno, zailak aurkitzen edo? Bai, ezaugarri nagusiena frontoia luzea izan behar duela, 54 metro. Eta orokorrean, Nafarroan ezagutzen ditugun frontoi gehienak, 36-etik berakoak dira. Labrita adibidez, 36 metro ditu. Beraz, 50 metroko frontoi bat aurkitzea oso zaila da. Nafarroan noainen, bat, uarten, baina hori, itxita dabil eta nahiko zaila da sartzen lortzea. Cabanillasen, eta gero baztango herri batzuetan, baina azkenean ez da frontoi motz bat bezala, edo non aurkitu dezakezula. Hori lehenengo arazoa. Edo, lehenengo arazoa. Gero, sarearen arazoa. Astrainen adibidez frontoi, bueno, guk semilargo ditzen dugu, 42 metrokoa, orduan jolastu daiteke zesta puntan pelota biziekin, baina ez dugu sarerik. Orduan ezin dugu, txapelketetan ezin dugu parte hartu frontoi horretan, azkenean ezin da... Bai, ezin da modu egoki batean hori, jokatu. Bai, eta hirugarrena izaten da errebotea gogorra izatea. Hau da, frontisa frontoi guztietan gogorrak izaten dira, arriskoak izaten dira, baina frontoi batzuetan diru aurrazteagatik edo ez dakit, agian ezagupen faltagatik atzeko errebotea zemento zitute edo harri bigunez, mm-hmm, pentsatuz ez dela askotan erabiliko, baina zesta puntan asko erabiltzen da eta beharrezkoa da pelota ongi ateratzea errebotetik, beraz arazoak izaitu ditugu ere errebotearekin, mm-hmm, oso bigunea denean. Mm-hmm. Arrakasta ongia dauka kirol honek, hemen Iruñerrian, Nafarroan, nola ikusten duzue? Bueno, duela urte asko, duela 50 urte, zesta punta oso famatu zen mundu osoan. Munduan izugarrizko jaitsiera izan zuen 80-90garren hamarkadan eta Nafarroan ere nabaritu da. Ba, ez da bat ere ezaguna. Normalean kaletik zestarekin ikusten gaituztenean remonte dela uste dute. Baina gutxinaka ni uste hobetzen ari, egoera hobetzen ari dela, hori guk orain ikasle gehiago ditugu, noaingo eskolak ere ikasle gehiago ditu, Cabanillasiko eskola beti bezala mantentzen da, nik esango nuke orain Nafarroan egoera hobe dagoela. Gure helburua zein izango zen, ba, pixka dezagunagoa izateko, zen izatez oso kirol polita da, beraz,
nik uste jendeak pizkat ikusiko balu eta ezagutuko balu, oso famatu egingo zela berriro ere. Zein da ezberdintasuna, zesta punta eta remontaren artean? Mila aldiz kontatut. Remontean pelota erremontatzen da, oda, pala izan balik bezala, baina jo beharrean egiten da olako txirrist bat pelotarekin. Zesta puntan zuzenean hartzen dugu eta botatzen dugu. Jendeak uste du hartzeagatik errezagoa dela eta mantsoagoa dela, baina ez, guztiz kontrakoa. Zailagoa da, zeren zesta puntan zailena pelota hartzea da, eta gero asko azkarragoa da, zeren gure jaurtiketa erabat indarren handiagoa egin doa, eta orduan kirola azkarragoa da. Onda, kirolik azkarrena, baina pelota gelditzen dugun bakarrak. Eta materiala eta hori dena erosteko baduzu laguntzarik edo dena zuen poltsikotik. Ba, ez dugu bateri laguntzarik eta gainera oso garestia da. Pelota batek kosta ditzazke 60 €. Eta entrenamendu bakar batean apurtu egiten da. Gero bir jostea merkagoa da, baina azkenean dirua da. Eta zesta normal berri batek 350 €. Eta hola, txapelketa batean sartuta egonda eta hori maila altu batean ibiltzen bazara, 6 hilabetetan berria behar duzu. Beraz, izugarrizko gastua da. Arestia. Eta ez dugu... Baziren, duela urte batzuk baziren laguntzak, baina badakizu krisialderekin... Kendu ziren, no? Gauza guztiek bukatu ziren. Eta material hori nun erosten da? Nork egiten ditu zestak eta... Ba, zestak, pertsona konkretu batzuk egiten dituzte, oso gutxi gelditzen dira, ja. Ez dakit, 10 bat geldituko dira, hola, kalitate honeko zestak egiten dituztenak, 10 bat munduan. Eta Euskal Herrian 8 dugu dira, 10 horietatik 8. Hola, nik pertsonalki Markinako gizon bati eskatzen dizkiot, telefonoz deitu, mesedez, zesta bat. 20 egun irauten du, behar ditu zesta egiteko, haratagoan, ordaindu eta zesta lortuta. Beraz, lanbide hau ere pixka desagertzear da bil, ez? Bai. Zagutzen duzu egazteren bat hola honekin interesatu badagoena, edo... Bueno, bai, ezagutzen ditut gazteak ikasi dutela konpontzen, berre egiten, baina hasiera-hasieratikan sistera oso bat egiten ez dut inor ezagutzen. Espero dut baten bat agertzea, ze bestela, mendiko gertutara desagertuko... Eta garrantzitsua da. Bai, beste aukera da, kirola evoluzionatzea eta zerbait industriala sortzea edo asmatzea, baina horretarako ere inbertsioa behar da, eta inbertsioa eta idei bat. Orduan horrela gaude. Baina, bueno, badaude aukerak badira, orain sortu da pelota, plastikozko pelota bat, frontoi motzean jolasteko, orduan gure jolasteko abanikoa biderkatu da, ze orain frontoi motzean jolastu dezakegu, ez da kirol berdebera, baina izango, ulertzeko izango zen tenisa eta padela bezala. Tenisaren jolasteko, sasoi honen egon behar zara, izugarrizko indarra behar duzu, eta padelean edo nork jolastu dezake. Orduan guk nahi duguna da, zesta punta, frontoi motzera pasatzea, hori, aukerak zabaltzeko eta agian pelotari horiak berriro bultatzeko eta alako gauzak. Bai, eta pixkat kirola moldatzeko, ez? Hori da. Gainera frontoi motzean asko zerrezagoa da, zein mantsoa, pelota mantsoa godoa. Ez da inbeste distantzia... Bai, sisterak ez dira apurtzen, pelotak ez dira apurtzen, plastikozkoak 3 urte segundetan erabili ditzakezu, edo gehiago. Orduan bada, pixka bat, jende arruntari kirola zabaltzea. Osa gieneko. Horrein txabertan ze txapelketak daude, zesta punta munduan? Bueno, afizionatu maian, profesional maian oso komplikatu da, zeren badaude txapelketa paralelo asko, estatu batuetan, federazio internazionalean, orduan pixka galten naiz. Afizionatu maian, iraian Nafarroako txapelketa azten dugu, aurten jolastu dugu hori binakako txapelketa, eta lehenengo aldiz historian jolastu egin da frontoi motzean banakako txapelketa, Nafarroko banakiteko txapelketa. Orduan hori izan da izugarrizko pausua, zeren lehenengo aldiz instituzio ofizial batek erabaki du txapelketa bat egitea frontoi motzean, orduan oso garrantzitsua izan da guretzat. Gero urtarrilan hasi zen Euskal Herriko txapelketa, asteburuetan bukatzen dela, uste dut. Eta hurrengo asteburuan, asten gara grabni honekin, hori,
selekzio moduko txapelketa bat, Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Errioxa, eta Iparralde. Bai? Bai, bostak. Eta gero, gu Berriozarreko eskolan duela lau urteia sortzen, egiten dugu Urdaiazpiko txapelketa. Orduan berezia da, ze denbora luze irauten du, ez daukagu edozko golako ordu asko. Orduan, astean pare bat partido da gilazten ditugu. Eta frontoi motzean da, orduan hori da berezitasun armenena. Eta gero, ja, bukatzeko, temporada bukatzeko, apirilean, Mexikon, badaukagu, torneo internacional de cesta punta en frontón corto Elías Abed Vargas deitzen dena eta Mexikora goaz, 10 egun, beraz oso gustora. Eta Berriozarreko eskolatik nortzuk zoazte Mexikora? Ba, urten ja, gonbidatzen gaituzten hirugarren urtea da, eta lehenen urtean hiru pilotari joan ginen, iaz bost, eta urten hor gabiltza, ez dakigu bost, sei, baina hori, urtero geroz eta gehiago eta oso gustora. Ze esperientza da, Mexikora joatearena eta zesta puntan aritzarena? Ba, erabat berpizgarria, ze Mexikon afizio ezberdina dago. Zesta punta bizitzen dute, hemen agian Euskal Herrian eskua bizitzen den bezala, eskupilota bizitzen den bezala. Orduan, jendea benetan txoratuta dago zesta puntarekin, gero ere, asko gustatu zitzaidan niri pertsonalki da frontoi motzarekiko duten ikuspuntua, oso positiboak dira, asko gustatzen zaie, eta Mexikon badira, ezakit, 5.000 frontoi motz. Beraz, imaginatu zenbat eskola sortu ditzazketen. Orduan, Mexikon harato joatean izan zen magikoa, ze bapatean hori hemen pixkat beti gaizki diruri gabe, laguntzari gabe, ara iritsi. Lehenengo egunean alkaterekin bildu ginen, hurrengo egunean irratira joan ginen. Mundu guztia guri galdezka, gure lana, nola bat izateko... Baloratzen... Baloratzen, bai, asko baloratzen zuten, orduan izan zen, ona voltatzean izan zen, venga, urten urte osoa zentatuko gara, entrenatuko dugu, langilea gango dugu, baina, karo, urtean zehar gogoa galtzen da. Orduan horrein, badut berriro joateko gogoa berpizten dudan nire animoa. Osangai, noiz sartu zinen zesta puntaren munduan? Denbora asko dara mazu? Bai, nire garazu bat daukat, nire aitak jolazten du. Beraz, nire jaio bezain pronto, seguraski nire aitak jarritzera. Baina, hasi hori, ofizialki, 5 urtekin. Ez da bat ere gomendagarria, eh? Ez dakit, ze kamara begiratu, baina ez da gomendagarria. Normalean, 9 urtekin hasten gara, baina nire kasuan hori 5 urtekin, orduan, orain 26 ditu dela, ba, 21 urte jolazte. Eta zer moduzko denboraldia dara mazu? Txapelketetan aritzen zara, irakasle moduan, bakarrik, edo animatzen zara parte hartzen? Bai. Ba, irakasle bezala pozik, ze orain arteko aurren Nafarroako txapelketan, nire ikasle batzuk txapeldun gelditu ziren, gainera txapeldun horietako bi nire nahi txikiak ziren, beraz pozik. Eta ni senior bezala, bueno, ba, urten ez da oso urte hona izan, ze izan dugu suerte txarra, partido hori 25-23 bitan galdu genuen, beste batean ere atzelariari sistera produtu zitzaion, ongi bili gara, baina ez da izugarrizko urtea izan. Eta orain, atzo hori Nafarroako selekzioarekin entrenatzen aritu ginen, eta ja hori entrenatzearekin hitz egiten, orduan nila parte hartuko dut Nafarroako taldean, eta ber nola aritzen garen. Eta gero Mexiko. Osangi. Nafarroa maian, Euskal Herria maian igual hobesateko zenolako osasune ikusten duzu. Adibidez hemen Berriozarreko eskolan ikusten da baduzuela parte hartze handia, eta giroa badagoela, baina Euskal Herria maian eta hor pentsatzut harremanetan egon intzaretela. Bai, Euskal Herria maian orain gertatu izan dena da sortu dela sistera elkartea. Ez dut lehenkoan izan, karo. Sistera elkartea da bada, kluben kluba. Oda, esan dezakegu futbolean LFP bezala, eda klub de klubes. Orduan, lortu dutena da proiektu sendo bat sortzea, hori, Nafarroako gobernuak, Euskadiko gobernuak eta hori, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako ezeitateatzen. Diputazioak. Diputazioak eman diete dirua. Eta sortu dute, udan zehar, izugarrizko zirkuito polita. Orduan, orain dirudi
badagoela hori, zuk esan duzuela, berpizteko eta gogo handia Euskal Herri osoan. Mm-hmm. Orduan hori guk gogoz gaude, baina Euskal Herrian ere. Mm-hmm. Gehien bat hori Mutriku Bizkaialdean, Mutrikuko eskolan asko zitu dira, Markinakoan ere, mm-hmm. orokorrean oso ongi daude. Eta beraz zuei ere ematen dizu, ez? Indarra eta gogoa ba, aurrera jarraitzeko, bai. Ez? Eta animo gehiagorekin mintzat aritzeko. Ba bai, egia esan, Sistera proiektu hau oso ongi etorri zaigu zen, ez genuen etorkizunik ikusten, ze hori. Eskola bakoitza bere bidetik zijoan, noizean behin pelotariren bat estatu edutara bidali profesional moduan, baina ez zegoen etorkizunik eta gutxiago hemen, hori mm-hmm. agian tristena da, ze hemen eskolan pelotariak entrenatzen ditugu eta maila onera iristen direnean estatu dutotara profesional izatera, baina nola da posible hemen gokirol bat hemen famatu ez izatea. Mm-hmm. Eta orain hori ba, Sistera proiektuarekin egin dira publizitate kanpaina asko, mm-hmm. Diru laguntzak, partidak, azkenean txapelketa orokor bat, azkenean gu behar genuen zen hori, elkartasuna. Mm-hmm. Eta proiektu honekin dirudinez lortzen ari da. Mm-hmm. Profesionalizatea kirol honetan hemen ezinezkoa da edo posible da, nola ikusten? Profesionala hori, jolasteaz bizitzeko modukoa, ez. Mm-hmm. Egia da, udan, egoten direla, zirkuito, hori, bilabeteko zirkuitoak, mm-hmm. eta zirkuito horietan bai bizi zaitezkela pelotan jolasten, baina normalean zirkuito horietan partzen hartzen duten pelotariak izaten dira urtean zehar estatuetan egoten direnak. Mm-hmm. Beraz, bada pixka bat hori oso itxia. Mm-hmm. Beraz, momentu honetan profesionala izateko joan beharko zinateke estatuetara. Edo Mexikora, ze Mexikora. Justo martxoaren 10ean irekiko dute Mexikon hori frontoi profesional bat. Mm-hmm. Oso genekoa, oso interesgarria kontatu iguzun guztia, mila esker, ongizan Mexikoko bidai horretan, eta nahi duzenean, ba, gonbidatuta zaudete berriz ere, xaloan parte hartzera. Eskerrik asko. Mila esker.